baina ez daude han hauteskunde baten gaitik edo beste baten gaitik, baizik eta botere dago. Izan lehike botere ekonomikoa, botere militarra, edo ideologikoa, edo zer pentsatzen zu, alderdi politikoen botere fatueko eustartuta dauz? Bai? Gazte pentsatzen zu baiaz? Ez dute, lan gainean ez da, zuela politikoa, ezik eta nahi dikaren moan dago hori, bankuak eta sozialidea kontrolatzen dutela, ez? Politiko eta baina. Oie, momentu egiten tristena mugitzen dutela, egiten baina horretan txantxoen egin batzeko beste interes batzen Bale, beste galdera bat. Eskerreko eta eskuineko alderdien artean ezberdintasuna ote dago? Zein pentsatzen euskoi? Badago, alderik? Zerbait badago ez? Edo zu ikusten alde hondirik? Naztu egiten nahi batzutan eskartasunean, haien politikak eta proposamenak ikuste ditu denean, edo paper gainean proposamenak ikuste dituzunean, bai edo zen zake, eskertzaleak ala eskuindar nagoa direnak. Eskuindar zaleak direnak ez dute sekula esaten eskuinekoa diren, dite zentruko direla, esken finean. Baina gero praktika askotan ez dago politika fiskalean eta barren, eta politika ekonomikoa zelan ulertu behar denaren horretan ez dago, kasu askotan ez dago. Osea, politika estrategikoetan ez duzu ikuste alderik. Askotan ez, askotan ez. Beste politika txikietan esateko? Agian bai, eta diskurtsoan zegoenik bai, baina praktikan askotan ez dira antzematean Bueno, guazen bestera. Manipulazioa alda trena politiko da nagusia? Hau da, galdera oso provokatzen. Zer da manipulazioa? Gezur bat esan da, sinistu dira. Eso sinistu? Hori pertsonen arabera, sinisten gozu, manipulatazioa sinisten. Baina trena moduan, erabiltzen da politikan manipulazioa. Esaten dira gezurrak apropos, zu sinesteko da zeta gezurra izan. Tresna politikoa bai, igual nagusina ez, porque azkenen jende pila batek, igual jende multo handi bat ezan dute lortzen manipulatzea eta horiek atxatzen bali badira, bila bat tresna nagusia egurra ematea. Hori eta beste, tresna politikoa da. Bueno, beste galdera, hauteskundeek kirol lehiaketaren antza hartu badute garrantzitsuna aurkeari irabaztea da. Hauteskundeak dira, como esaten badua, la Real Atleti de Osasuna ditzen da horrela, eta gara fanatikoa baten edo beste. Oro gara, krisi politikoa dira. Aurkariak irabaztea ez dakit, baina helburu zehatzak lortzea, bai. Upydek ez zuen sekula aurkariak, ez zituen aurkariak irabaziko zeukan plantean zen edo zan hauteskundeetan. Baina, bueno, jesarleku bat lortu du, beharentzat. Zitu bainetzekoak irabazi, baina beharentzat aien helburu lortu bindu. Eta iroriak eta batematu dute. Aurkari irabazi beti ez, egite noraino nahi daitezke. Ospakizunak eta niri izan askotan iruditzen jatez ez kirol partida baten antzekoa, baina hauteskunde ostean egiten diren ospakizunak eta egiten diren jaiak eta telebistatik ikusten dugu. Kriston parranda eta ospakizuna egiten dela, badauke holango antza bat, ez? Ez dakit agian izango dan berez garaia ateratzea edo hor planteatuta dagoen bezala zer ematen duen satisfazio gehiago, aurkariari irabazteak edo sin más,
emaitzak, pentsatzen zenituen emaitzak lortzea, baina badeko antza bat, horrena, ez? Guk zerbait ni kirolean ibili nazenean asko ez dut irabazi, baina noizbait zoze irabazi dutenean, edo beste batzuk beti egiten gara hor tontoan egiten, gaina dantzan eta ez dakigu egiten eta ospatzen, eta batzutan antza apurre badaki holango hauteskunde lehiek edo hauteskunde. Bueno, eta azken galdera edo parte hartzea berdin frustrazioa. Parte hartzea sistema politiko horretan. Hori da, jentea sartzen bagara politikan frustratuta sentitu gara. Frustrazioa zentzu, zu agente aktibo zaren modu. Politika sartzen bazara, frustratuta sentitu zarela. Parte hartzea frustratu persona. Normalean sartzen bazara talde politiko batean eskatzen dizutena da konpromisua. Konpromisua idearekin, estatutuekin edo baina hor daukazu zuk beste kontzeptu batzuk talde kontzeptua lan egin behar duzun kontzeptua dire konfiantza, personen arteko konfiantza edo sistema politikoen konfiantza hori suposatzen da Horregatik oso ondo operatu behar duzu ze taldera jaten zaren, ezta? Suposatzen da, partidu politiko baten parte hartzen baduzu, beraien direnak dituzula, eta zaitu behar zarela politikoak lortzen, teorian. Azkenean, hori zure nahi zain ez duztasun lortuko. Askotan, zuk aldo zukuntza zure partidun kontra horreko zabatzuta. Baina, zure partiduk agintzotzu nahi dio zure azkenean. Zure ezin duzu zure partidu politiko bat nahi bazatuz. Baina, ezin zara politika zarako dela pentsatzen. Eta que horren egaz. Nik ikusi dut eta ezagutzen ditu jente asko frustratuta. Nibe, baliteke frustratuta egotea. Politika parte hartzean. Bueno, eta gero, hemen esaten dugu alderdi politikoen eta sindikatuen sistema aldaketa sakona egin beharko genuke gainditzeko krisi politikoa. Eta hemen ipintzen dira gauza batzuk. Esaten baterako gizartea eta sistemaren sinesgarritasuna. Osea, behar dugu sinestu sistema politikoan behar dugu sinestu. Eta kontxe bertan agente oso bitxi sinestu dugu sistema politikoan. Oso desakreditatu da. Orduan, hor dago problema handia. Sinestu behar dugu sistema politikoan. Eraki zer sistema, baina eraki behar dugu sistema politiko bat eta sinestu behar dugu horretan. Zergaitik, bigarrena, gizakia politiko garelako. Gizakia politiko gara, deno. Politikoak ez da klase bat. Politiko gara deno. Eta egiten ez badugu, baita egiten ari gara politiko. Eta egiten badugu. Baina, politikoa, persona berez politikoa da, pentsamendua da. Eta ezin dugu kendu hori, gure burua ezin dugu moztu. Politikan sartzen ez bagara, modu baten gaude. Nik uste ideali adibidez, politika baita ere bilatzen dela, edo politikan agintean dagoenetatik bilatzen da jendeak justo hortan ez pentsatzen, txidatik izaten da, hizkuntza eta politika bereizki, jai eta politika bereizki bat dira, politika bat dirudi, dela gauza bat, guztiz esternoa gauza guztiekiko, edoze justo kontrako denen, edozer gauza eduzunan bizitzan, eduzu praktikamente edozein zure ekintza da autopolitiko baten ginago gutxiago, azkenean da beti ez bezanako luke, gutxienez,
zure auto politiko batean ondorio, ez? Eta nik uste hori dela, azkenean, baten batek, eta gien horrek ezazun ideia brillante hori gizartean ikulkatzeko, sartzeko asmoa, baina betan lortu duz, nik uste dutena da, badirudi gauza horiek politika ez duzula, askotan ere gaizki behar dizute, nire azken bali bat zera horako eta politikia kontu ditu, berez, hain lotuta beharko ez dut tuki batzutan, jendeari pixka besan joa. Gauzen gutxi hori ez da gure arazoa, horiek ez dira gure borroka, ez? Nik uste, gizakia, individuak, politikak ikuntzean abetzak, oso baten batek pentsatu zuen, eta oso montatu zuen tindagoa lortzeko, eta nik uste hori oso errotuta dago gizakia. Benetan edo oso errotuta dagoela. Baina, bueno, hori da, esaten da, ezin dugu horretan bizi politikan krisia gainditzeko, krisi politika gainditzeko. Una aberración, una aberración. Persona politikoa ez izatea, hori esatea, edo esaten den moduan, krisi edo, nola ortengo gara krisitik, que nos saquen los políticos, Nola zen denki hori. Da, una aberración, baina guztiz. Nire hori hondi batan ere, euri utzi degulako dena modelo Turkiak, zera eski deno politikoa eginean, zinak deno gula. Baina oso sakona da krisia gu sinesten dugulako, hori ez garela politiko. Bintu norraino da krisi sakona. Gero, haunarketa sakona egitea beharrezkoa da, iragana aztertu eta etorkizuna asmatu. Azken finean, iragana begiratu bai, baina ez gelditu horretan. Begiratu etorkizuna eta berrikuntza egin behar dugu horretan. Politikan berrikuntza egin behar dugu, berritu behar dugu gizartetu eta persona politika. Beste agente bat behar dugu. Gero, politika estrategikoak gizakiek erabakitzea. Hori ere oso importantea da. Politika estrategikoak askotan dira errekurso naturalak, gero krisi ekologikoak ikusiko dugu bide. Errekurso naturalak daude esku pribatuetan dago. Orduan, hemen esaten dugunean politika estrategikoak hori politikoek eman diote aukera esplotatzeko ura, aire, mendiak, eta bar. Eta etxe bizitza politika, eta hori eduko erabakitzen. Eta ez da guretzako bakarrik izango baizik eta gure hilobentzako bebai hori egiten dena. Estrategikoa da. Estrategiak personok eduko erabakitzen. Eta politika baldin bagine, hori erabaki hori gure ezin. Eta gero, askapen estrategia alderdi eta sindikatuen porrota. Azken finean, planteatzen duguna da partidu politikoen sistema eta sindikatuen sistema gaindituta dago. Baina berez ez daukate momentu honetan erantzunak krisi politikoa gainditzen. Berez behar dugu askapen estrategia bat hori gainditzeko.